Ba oso pozik hemen, egia esan, herritarren artean egotea beti pozgarria egiten zaigulako, ezta? Euskal Herria Bildun argi daukagu Euskal Errepublika independente bat osatu nahi dugula, eta hori herritarrekin osatuko dugu. Eta hori esatuko dugu betik gora, goitik bera, zuloak bakarrik egiten direlako. Beraz, herritarrekin egotea, herritarrekin partekatzea bere ardurak, baina herritarrekin partekatzea jaia, festa eta ongi pasatzeko aukera ederra da guretzat. Esan behar dugu mitinak betetzen ari garela, jende asko hurbiltzen ari zaiguna, jendea ilusioa handiz ikusten degula, eta gure asmoa hori dela, ez da? Emaitza onak izan ditugu Espainiako gorteetarako hauteskundetan, olatu handi bat eraikitzen hasi gara, eta olatu hori jendez, bozkaz, ilusioz eta proiektuz betetzeragoaz, eta egia esan horretarako lan egiten dugu egunero, eta horretarako lan egingo dugu baita hauteskunde kanpainan ere, baina jakin dezala jendeak egunero lan egiten degula horretarako. Bueno, esan nahi dudana da ongi pasatzeko jaiak, beti etortzen direla ondo, baditugula urtean zehar mila kontu, mila txekabe, mila ardura eta jaiak ongi pasatzeko, eta hartzeko atxeden, eta jaiak ongi pasatzearekin batera indarra handiz, Euskal Herria Bilduren alde egiteko, guztion artean nahi ez herritarrekin batera osatuko dugulako Euskal Herria Republika independentea.